Ongi etorri Garazi. Garazi Auzmendi formazioz ingenieri industriala da, baina ingurumeneko gaietan zentratu da azken aldi honetan, basoak leheneratzen eta iraunkortasunerako hezkuntzan sartuta dabil momentu hauetan. Landarlan eta Naturtzaindia elkartetako kide da, eta 2018an Gipuzkoako Foru Aldundiak eskainitako beka batekin, Gipuzkoako basoek klima aldaketarekin duten harremana aztertuko aukera izan du. Ongi etorri Garazi. Eskerrik asko, atxaldeon. Lehenik eta behin, nolatan ingenerintza industrialetik basoen gaira? Bai, ibilbide xelebre xamarra da egia esan, ingenieritza industrialeko ikasketak egin eta industri mundu neonintzen lanen baia 5 urtez. Baina, demoran emakinez, pentsau ez, hau ez da nerea, ez ditu benetan nere motivazioak eta setzen, justu orduntxe baita Aralarko pista proiektu emai gaina jarri zan, eta bai izan zan, kontzientzia astinduzian mugarri bat, eta lan utzi, master bat, eta zuk aipatu duzun aldundin beka honen bidez, aukera eukinun, ibilbide aldaketa hoieiteko, eta gaur egun oraindik ingurumen, iraunkortasun gaietan nabil, asko ikasten, eta egia esan oso pozik. Eta zergaitik dira basoaken garrantzitsuak, zertatik basoetan zentratu? Joera daukeu, basoa behi dau eta arbolak bakarrik ikusten ditugu, eta arbolai behi dau eta ia praktikoki egurre ikusten dugu, ez? Eta jabetu behar geha, basoak hoi baino askoz gehiago diela, ez? Basotatik gure bizirauterako, gure eguneroko bizitzarako funtsezkok diene hainbat onura jasotzen ditugu, ez? Gaur egun ekosistema zerbitzu bezala ezagutzen diene hauek, klimaren erregulazioa, lurzoruraren babesa, bioaniztasunaren babesa, aixirako ere gune apartak die, hainbat zerbitzu eskaintzen dizkigute, ez? Eta hoi dana baloratzen ikasi beharra daukeu. Eta azkenaldian asko entzun da baso landaketen inguruan, batzuk ere azpimarratzen dute baso landaketa horiek baso ezintzaiela deitu, ezin direla konsideratzen, baina zer da orduan baso bat? Eta zein izango litzateke bidezberdintasuna handienak esateko hau landaketa bat da ez da basoa eta bestea bada basoa? Basoak die ekosistema naturalak, ez? Gure lurralden Gipuzkoan berezko landarediaren hazkuntzarik etapa gorenak basoak ematen ditu. Tokiaren arabera, baso mota desberdinak izango ditugu, baina, naturalki Gipuzkoa ia bere osotasunen basoa izango litzeke. Aldiz, zuhaitz landaketak die gizakik sortutako zuhaizti batzu gurean orokorrean egurrustiaketaren bidez, etekin ekonomikoak lortzeko erabiltzen dienak. Eta ezaugarren ikuspegitik, zuhaitz landaketak die oso egitura homogeneoak, ez? Espezie bakarra, orokorran gaina espezie eksotikoa izaten da, kanpokoa, eta zuhaitzak adin berdinekok, distantzia berdinera, bista hutsez ikusten da, ez? Oso egitura homogeneoak diela. Aldiz, basok die kontra, ez? Erabat egitura heterogeneok, aurkitu ditzakegu bertakok dien, hainbat eta hainbat espezie adin oso desberdinetakok, ez? Zuhaitz zaharrak, egurria oso ugaria izaten da, edo izan beharko luke, ez? Hilda zutik gelditutako tantaiak, eroritako arbolak, askoz ekosistema anitz eta konplexugok die. Eta oain egurria aipatu dezula, klima aldaketa dela eta badakigu ondorio zuzenetarikoa dela temperatura egoerarena, eta nola sufritzen dute basoek temperatura egoera, adibidez, zuten gaia hor dago ere ez, geroz eta biomasa gehiago, egurril gehiago, eta temperatura altuagoak su hartzeko arrisko handiagoa dago. Oso gai konplexue da. Azkenen, dagoeneko klima aldaketak o klima krisik zeoen eragin ekarriko dizkigun, aurre ikuspen batzuk egiten die, eta horren arabera modelizazio lan batzuk eta egiten diez, basoek nola erantzun dezaketen, baina orokorrean ziurgabetasun maila oraindik oso handie da. Horra adibidez, Iturrigorriko basoan Julen Astigarraga ikerketa empiriko bat egiten nahi da, dendrokronologia izeneko teknika bat erabilita, pagoen hazkunde eraztun horiek aztertuz, ikusten nahi da, klima krisi hau nola eragiten ari zaion pagoen hazkuntzari, ez? Baina adituk diote, olako ikerketa empiriko gehion beharra daula, benetan zer gertatzen nahi dan eta zer gertatuko dan hobeto interpretatzen jarraitzeko. Baina esan dezakeguna dela, klima krisik ekarriko ditun balizko egoera, inpakto horietara,
lehen aipatzen itun, baso, anitz, heterogeneo horiek, askoz egokitzeko gaitasun eta erresilientzia handigoa dutela, ez? Beraien aniztasun, konplexutasun horrek berak, gaitasun hobea ematen die moldatzeko, ez? Etorriko dien aldaketa hoien aurren. Eta aldiz, zuhaitz landaketak egitura homogeneo horiek, erantzun okerragoa ematen dute, zaurgarrigok die erresilientzi okerragoa dute. Eta beste alde batetik dau zuten gaia, gaur oraindik ere, Gipuzkoan ez da kontsideratzen arrisku handi bat, arazo handi bat, baina bai aurre ikusten da, klima krisiak areagotu egingo dola zute arriskua. Eta hau beste behin, oso gai konplexue da, faktore pila batek eragiten dute, ez beti okurritzen zaizkiguna, hezetasuna, temperatura, haizea, baino beste hainbat daude, zutea gertatu dan lekuan ea zer liebe dagoen, ea sua beti gora edatzen dan edo goitik bera, gauza askok eragiten dute. Baina zuk bai aipatu duzu biomasa, azkenen erregai kopuruak nola eragin dezaken, eta kopuruak bai, baino izaerak ere eragiten du. Azkenen hor badaude eta ezagunak diez, zuhaitz espezie batzuk sukoiagok dienak, bai pinua eta batez ere eukaliptoa ezaguna da horregatik, ez? Oso errez su hartzen dutelako eta su hartutakoan osagai lurrunkor batzuk askatzen dituzte, zuten edapena azkartu dezaketenak. Aldiz, pagoa edo aritza bezalako espazieek gehiago kostatzen zaie su hartzea, eta gaina, oso hauetan beste hezetasun maila altuago bat egoten da, temperatura freskoagoak mantentzen dira, eta ikusi da horrek zuten edapen hori moteldu edo mugatzea iritsi daitekela. Eta horren adibide, Galizian azkeneko zute handi horiek eta izan ziren hartan, herri txiki bat nola salbatu zen zutetik, nolako baso autoktono eraztun batek inguratzen zuelako, ez da, guzti hori ere kontuan izan behar da. Eta, esan dugu klimaldaketak basoei eragingo diela, baina zure azterketa guztiz kontrako izan zen. Zure azterketa zen, nola basoek lagundu diezaguketen klimaldaketari aurre egiten. Eta nola laguntzen digute konkretuki? Orokorren, klima larrialdin aurkako ekintzak sailkatu ditzakegu bi ardatz nagusitan. Alde batetik daude klima krisia arintzera edo moteltzera bideratutako ekintzak, deskarbonizaziokoak deitzen zaien hauek, eta kasu hortan, basoek karbono ustuleku gisa jokatzen duten paper horrekin, ekarpen garrantzitsua egin diezagukete. Baina noski, klima krisia jada errealitate bada, eta beraz, paraleloan ez, beste ardatz batean, gure gizarte eta lurralde mailan daukagun egokitzeko gaitasuna eta erresilientzie hobetzeko ere beste ekintza batzuk martxan jartzen hasi beharren gaude. Eta testu inguru hortan adibidez, basoek ekosistema zerbitzuen bidez eta eskaintzen dizkiguten onurekin lagundu diezagukete baita, hobeto prestatuta iristen. Eta aspettu dituzu karbono ustulekuak, zer da karbono ustuleku izatea? Karbono ustulekuk, hitz potoloa ematen dola, baina azkenen karbono ustulekui buruz hitz egiten deunen aigea, kasu honetan basoko karbono erreserbai buruz hitz egiten. Azkenen landareek eta zuhaitzek fotosintesi prozesu bidez atmosferako karbono dioxidoa, negutegi efektuko gasa dan hau xurgatu eta beraien biomasan, borrean, adarretan, zainetan, metatzeko gaitasune daukete. Beraz, basoetako biomasa, baina izango da karbono erreserba esanguratsu bat. Baina, aldi beren, kontziente izan margea, udazkenen, horbela erortzen danen, edo adar bat puskatu, zuhaitz bat hiltzen danen, noizbait atmosferatik xurgatu eta txikitutako karbon hori, neurri handi batean lurreko erreserbetara pasatuko da. Beraz, basoetako lurrak ere, karbono erreserba oso garrantzitsuak dira. Eta gero, maila apalagoan, baino egurria ugaria dan kasuetan ere, beste erreserba gehigarri bat izan daiteke. Eta azkenen, egiten dutena basoek hoixe da, ez da, atmosferan negutegi efektu hori sortzen digun gas hori xurgatu eta gordetzen dute, eta hola laguntzen digute, fenomeno hau pixka bat apaltzen. Eta hobetu daiteke gure basoen karbono ustuleku gaitasun hori?
Ba, egia esan, Gipuzkoa mailan, bai, asko. Hobekuntza tartea daukeuna, ba, ikaragarria da, ez? Jungo agina gertoki optimo batea ia gaur egungo izakinak irukoiztera iritsiko gineke. Eta hortako azkenen, klabe nagusiak izango lieke, ba, saiatzea, lehen aipatutako zuhaitz landaketa horietan ditugun espezie exotiko horiek bertako espeziengandik ordezkatzen, ez? Konparatzen badeu, aritzak edo pagoak azalera unitateko metatu dezaken karbonoa, beste espezie exotiko batzuekin konparatuta, 2 edo 3 alako da, bai, hobekuntza ikaragarria da. Eta gero baita saiatu beharko gineke, egurrustiak eta egiten dien kasuetan, hauen intentsitatea gutxitzen, ez? Horre, nuneri eta kitonek daukete ikerketa bat oso bisuala da hau ikusteko, ez? Aztertu zituzten basogintza eredu desberdinek intentsitate desberdinek zituztenak eta hauen karbono ustuleku gaitasuna estimatu zuten. Eta garbi ikusten da, hemen ohikoak diren osoko mozketa horiek diela karbono erreserba eskasenak dituztenak, gero gora egiten dute, bestelako basogintza eredu iraunkorrago batzuk, eta testuinguru optimoa izango litzeke esku hartzerik gabeko, ez kontserbaziora bideratutako baso batena. Beraz, badaukagu zer hobetua bai. Espero da klima aldaketarekin, bero bolada luzeago izatea eta maizagoak, prezipitazioa jeistea, 10–20, baina gero ere prezipitazioak daudenean, gero eta bortitzagoak izatea. Ze gertatuko da harrapatuta dagoen karbono horrekin? Uste da aldaketak egongo diela. Metatuta daun karbon hortan, eta noski xurgatze tasa hortan ere, espero da eraginek egongo diela, baina aipatzen izun bezala. Oraindik ere oso zaila da jakitea, ez kuantifikatzea zer gertatuko dan. Bai egie da, aipatzen zen itun, prezipitazio, temperatura erregimenen aldaketa horiek, metatutako karbono horren deskonposaketa areagotu dezakete, aipatzen zen itun eurite bortitz horiek, bai igadura bidez edo lixibazio bidez, metatutako lurreko karbono hori galtzea ere eragin dezakete, hilkortasun tasak handitzen badie, biomasako. Aurre ikusten batzuk edo, aldaketak egongo diela aurre ikusten da, baina gaur-gaurkoz zaila da, ez, jakitea benetan zer gertatuko dan. Basoak klimarekin batea azten dira, ez, eta afektatuak ikusiko dira. Aldaketa hauek, jasaten nahi dian aldaketa hauek, ere ikusitugu azken aldean entzun ditugu asko izurretak zabaldu dirala, basoetan, kasu banda marroia eta prozesionaria delako horiek. Zer dira eta zergatik zabaltzen dira gainezkar? Azkenen prozesionaria da, ezagutzen dugu ezpinuan olako bola txuri batzuk, azkenen tximeleta baten beldarrak bata besteekin hilaran juten dienak, banda marroian azkenen ontxo batek sortutako zerbait da, ontxo batek eragiten do pinun gainbera gaixotasun hoi. Eta, aurre ikusten da hauek bezalaxe, etorkizuna behi da klimakrisik zuke aipau bezala olako izurriteen arriskua areagotuko dola, ez? Eta bai egie da, testuinguru hontan, Gipuzkoan pinudiek asko sufritu dute, batez ere, entzute txuin da, 2018tik ona, banda marroiak ze sarraski egin don, ez da, gure lurralden, eta testuinguru hontan, planteatzen di ez da tratamentuak, oksido kuprosoa dela, beste zenbait lekutan, osoko mozketak egin, eta beste espezie batzuk, ez kriptomeria edo eukaliptoa, eta benetan fondoko hausnarketa bat falta da. Hau ez da, suerte txarra egon dela, edo ez pinuak txarra die eta eukaliptotara jo behar dugu. Hau da, kudeak eta ereduaren gabezi bat, ez, lehen aipatu dugu, eta aipatuko dugu, ez, behin eta berriz oso egitura homogeneoak die, erresilientzia oso eskasekoak, eta asko zaurgarrigoak dira, bai zuten kasuan, patogeno eta gaixotasunen kasuan, beraz, benetan, olako gauzak ez errepikatzea nahi baldin badeu, bain beharko genduke bestelako zuaizti heterogeneo anitzago batzuk, edo basoak berreskuratuko genitu, asko zere hobe. Eta adibidez Iturrigorriko basoa kasu, baso natural bat, askotan aipatzen duzu zaudela basoen edo ingurunearen naturalizazioaren alde. Zer esan nahi du horrek? Azkenen izango litzeke baso ekosistema baten naturalizazioa
ba, euki dezakegun zuhaizti edo baso baten, ba, bueno, baso natural batek eukiko lituzken egitura eta funtzio horiek berreskuratzeko prozesu bat. Adibidez, pinudi batean, ba, ekosistema naturalizatzea izango litzeke, ba, bueno, ba, erregenerazio naturalan bidez bertako espeziei kolonizatzen uztea, edo azkartu nahi baldin badegu landaketak egin ditzakegu bertako espezieekin. Pagadi baten kasuan, ba, oso egitura homogeneoa dute, hemen Gipuzkoa mailan aurkitzen ditugun pagadiek, ba, sustatu dezakegu pagadi hauek heldutasunera iristen uztea, zuhaitz zaharrak mesedetu, egurriaren presentzia mesedetu, ba, bueno, olako ekintzak izango liek. Eta azkenen, bueno, nik esaten dut ez honen alde naula, baina ez da kapritxo bat, azkenen da, ba, bueno, dauzkeulako eskubete eta gehiago ikerketa zientifiko erakusten digutenak, bai, biziraute utxekatik baldin badare, baso naturalen beharra daukeula. Eta adibidez, Gipuzkoako baso elkarteak esan digu, edo atea du, abandonatutako basoak Gipuzkoako zuhaizti masa osoaren 16% hartzen dula. Zer esan nahi du baso abandonatu batek? Baina baso abandonatu bat benetan abandonatuta dago, edo aukera bat ere da? Lehenik eta behin, baso abandonatu kontzeptu horrek ez dauke inungo zentzuik. Guk abandonatu dezakegu, babesa edo zaintza behar don zerbait. Abandonatu dezakegu eraikin bat, abandonatu dezakegu ume txiki bat, baina baso batek ez dauke gure zaintza beharrik, ez? Basoak gure lurraldean berez azten dira, ez oso eremu degradatu bat espaldin bada bere kasa etortzen da, eta bere kasa mantentzen da, ez dauke gure zaintza beharrik. Eta gaina, kuriosoa da, ez, konotazio negatibo bat ematea, azken finen, baso natural hauek dienen, ba igual ez egurren ustiapenan ikuspegitik, baina beste ekosistema zerbitzu guzitan, klimakrisin aurkako borrokan, lurzoru eta uren babesan, beste ekosistema zerbitzu denetan ezakite esate baino gehienetan, onurarik onenak ematen dizkigunak eta diferentziakin. Ez hor adibidez, beste behin Iturrigorria aipatzeagatik, Neikerreko Naia Gartzia edafologoa ere, oantxe indako ibilbide baten, oaindik ikerketak urtebeteko zikloa amaitzeko zeuketen, baina ja datu batzuk lortutakoak plazaratu zitun, hauek haidie Iturrigorriko pagadian eta Urdaibaiko pinu eta eukalipto landaketetan 3 zuhaizti horien arteko konparaketak egiten lurzoruari eta urari dagokionean. Eta garbi ikusten omen da, ikaragarrizko aldearekin, pagadiko lurzoruaren egitura funtzioak asko hobeto daudela eta uretan, errekako uretan eta, datuak 1000 aldiz hobeak diela. Orduan, evidentziak hor daude. Azkenen, baso abandonatu kontzeptu horri esanai bat aurkitzeko modu bakarra da jabetzea benetan zeinek esaten duten. Azkenen, hauek die, beraien jarduera ekonomikoak garatzen dituzte, basoetan kudeaketa garatzetik, ez? Mozketak diela, desbrozeak diela, beraientzat ekosistemak bere kasa garatzen uztea da, beraien jarduera garatzeko terrenoa galtzea, ez? Eta hoixe da dan azkenean. Aipatu beharra dago ere, azkenean Iturrigorritaz hitz egiten dagunean dala baso bat, daukala Oñatiko udaletxeak hartuta, eta bertan ez du, ez zer egiten orduan. Baso naturala da, naturalizatzen uzten ari zaio ere, eta horregatik ikusten dugu hain erantzun honak. Oñatiko udalak baso hau hartzeaz gain, eta horrelako beste proiektuak aurrera eramaten, zuk uste zu zerbait egiten ari garela? Bai, behar baino gutxigo. Egi esan pozgarria da, ikustea, jendea eta zenbait udale moitzen hasi diela, eta ingurunan, Goierri inguruan eta pixkat martxa sortzen hasi da, baina egi esan gaur-gaurkoz bizi ditugun garaietan, oraindik ere gutxi, ez? Iruditzen zait beste pixka gehi espabilatu beharko gendukela. Eta zer egin dezakegu? Zer egin dezakegun, Gipuzkoa mailan, alde batetik, nik ez dut esaten, egur ustiaketai bizkarra eman behar diegunik, baina jun beharko gineke batez ere Gipuzkoa bezalako eremu maldatxu batean, osoko mozketak eta olako praktikak ja alde batera utzi beharko genituzke, aspaldi bukatu beharko zien,
eta jun beharko gineke beste ustiak eta eredu askoz iraunkorrago batzuta, ez? Eta bueno, hor Europan 1000 adibide badaude, ba bueno, naturatik gertuko ereduak edo esaten zaienak, ba bueno, egurra ustiatu bai, baino beste funtzio eta beste onura batzuk ukatu gabe edo kaltetzen saiatu gabe, ez? Eta hor, ba bueno, poztekoa da baita, ba bueno, errez kooperatibatik ere, ba bueno, Tantai Lurjaben kooperatiba ere sortzen nahi da pixkat, ba hortakoxe, ez? Ba beste basogintza eredu baten alde egiteko. Baino aldi beren iruditzen zait lurraldearen, ba bueno, zati polit bat, naiz ausartzen esatea zenbat hektarea, baino kontserbaziora bideratu beharko genituzkela, zuk aipatu duzu bezala, ba Oñatiko udalak Iturrigorrerekin egin dona, beharko gendukela beste hektarea mordoxka batekin, ez? Azkenen, ba bueno, gure lurraldea, gure bizirautea horren baitan dago. Vale. Ba, mila esker Garazi etortzeagatik eta Zuei. elkarrizketa egiteagatik. Eskerrik asko zuei.